maskulinitate asko dago eta gizon izateko modu diferenteak. Orduan, badago maskulinitate bat hegemonikoa deitzen dela, eta maskulinitate eredu hori beti lotuta egon da poteriarekin. Más militarizado del hombre, protector, guerrero, conquistador, es sustituido por el proveedor burgués. Ez gaudela oso ituta eraldaketa soziala pentsatzera privilegio posizioetatik, ez? Normalean jotzen dugula beti izan nahi dugu eraldaketa sozialen protagonista, baina beti zapalduen ikuspegitik, ez? Pero siempre se ha mantenido el papel de los hombres con más privilegios y organizando la sociedad en torno a sus necesidades y a sus deseos a lo largo de la historia, ¿no? Eso es una constante, ¿no? Konparatuta emakumeak eman dituzen aurrera pausoekin, nik uste dut oraindik atzean gabiltzera, eta horregatik nahi dugu gure programen bitartez hori bultzatzea. Komunikabideek edo eskolak edo askotan gurasoek ere, ingurune sozialek guri esan digute berdintasuna egon badagoela, ez digute esan berdintasuna egon behar dela. Ez digute helburu bat bezala planteatu. Planteatu digute berez badagoen zerbait bezala, eta klaro, horrek indar desmobilizatzaile ikaragarria dauka. Yo lo que sí noto es que ahora cada vez más se habla de masculinidad y de igualdad. Y cada vez hay más hombres que se preguntan cuál es nuestro papel, qué tenemos que hacer y qué tenemos que ver con la igualdad de mujeres y hombres, ¿no? Neurriak eta serioak planteatzen baldin baditugu, genero desareka horiek ikuskatzeko, hau da, patriarkatuari nolabait terrenoa mozteko, gure identitateak eraldatu egingo dira. Los problemas gordos es seguir categorizando a las personas en hombres y en mujeres. Solo en hombres y en mujeres. Gure identitatea deseraikitzea baino, lortu behar duguna da, dauzkagun genero harreman desorekatu horiei buelta ematea. Yo creo que donde más está cambiando la actitud de los hombres, la personal, es en el cuidado de las criaturas. No en el cuidado de las personas mayores, sino en el cuidado de los hijos e hijas. Ahí hay una mayor implicación. Josetxu Ribierek esan bezala, azken urteetan gora egin du gizonen parte hartzeak haurren zaintzari dagokionez. Aldiz, grafikoan ikus daitekeen moduan, etxeko lanetan ez da bilakaera hori eman. Ez gaude ohituak inongo espazioetatik kaleratuak izatera. Espazio guztiak gure neurrira eginda daude handi batean, eta ez dugu bizi izan, ez dakit, unibertsitatean egon eta emakumea izateagatik, bizi izatea espazio batzuk oso zailak direla guretzako, edo karrera akademikoa egiterakoan zailtasuna dauzkagula aurre egiteko, berdin musika espazioetan, edo rock esparruan, edo berdin zait gaztetxetan, hainbat lekutan gu paseatu izan gara normalean lasaitasun handiz, ez? Une horiek egon dira gure neurrira eginak. Y donde menos veo el cambio es en el mundo del poder, en el mundo laboral, sobre todo, en el económico. En el político cambia algo más porque la ley obliga. Entonces, como la ley de igualdad obliga a que haya la mitad de mujeres en las listas electorales, tenemos un parlamento por primera vez donde hay más mujeres que hombres. Ez du esan nahi leku guztietan eta une guztietan eta denbora guztian privilegio hori erabiltzen ari garenik edo gure egiten dugunik, baina privilegio hori estrukturala da eta estrukturala denean ezin diogu ihes egin. Nik uste dut, errealitatea dalago askoz ere anitzagoa, komunikabidetan agertzen dena baina. Pasa que tenemos unos comportamientos que antes no se denunciaban y ahora sí. Y entonces puede aparecer que haya muchos hombres jóvenes que cometen abusos, agresiones, que participan en el ambiente hostil, ¿no?, contra las mujeres. Normalean gertatzen dena da, zer ikusi ura ikasi. Eta kasu honetan ere, gure jarrera bada, edo ume horrek erreferente dituen gizonen jarrera bada, matxista eta mespresoa agertzen duena emakumekiko, horik da ikasiko dutena behintzat. Hitz egiten dugu maitasun erromantikoaz eta arduratzen gara gazteek maitasunaren oso ikuspegi erromantikoa daukatelako, baina gero nire belaunaldiko jende gehiena ezkondu egin da. Hortaz, gazteek daukate arazo bat romantizismoarekin, edo gizarte bezala daukagu arazo bat eta noski gazteengan itxura bat hartzen du, helduengan beste itxura bat hartzen du, nagusiengan beste bat. Nik uste hasi behar garela pentsatzen belaunaldien arteko harreman hori hor dagoela, eta jende gaztea ez dela
ezerren errudun, ez arduradun, besteok, baino gehiago edo gutxiago.